Arratsaldeon, mutriku. Hemen gara berriz, dakizuenez, ondala 2 aste hasi ginen auzo batzarrekin. Lehenengo batzarren gendun Pikupe, Urazandi eta Landa eremuko kontuak komentatzeko. Erainun martitzenian, engendun herrigunian lehenengo bilera, eta gaur 3. saioan, herrigunian inguruko auzuetako kontuak eta komentatzea gatoz. Guetzat, auzo bilera honek oso garrantzitsua dira, iruditzen zakulako diala herritxarrekin harreman estu baten eoteko bidia. Askotan komentatzen da, udaletxe urruti dauela herritxarrak urruti dozela udaletxetik, eta bixen arteko harreman bat etxeko iruditzen zaku bilera honek oso aproposa diala. Barkatu. Barkatu, Iruditzen zaku askotan udaletxetikan ikusten ez ditugun gauza asko gertatzen diala auzuetan, eta auzotarrek, auzuetan bizi gehan herritxarrok asko dakaula esateko udaletxian dozen nahi. Geu gozoain udaletxian, da geuri tokatzen zaku herritxarrai entzutzia, eta herritxarrek dakaezen proposamenak jasotzia. Helburua danona berdin izan behar da, herri hobe baten bila jutia. Eta egunerokotasunean eukitzen ditugun gauza txiki horrek izaten di askotan garrantzi handikuak. Eta hoizen nahi dugu, zuek guri helaraztia guk ikusten ez ditugun horredanak. Hortaz, gaurko bileran, hasteko, edo jarraitzeko, eskerrak ematia zuen ekarpenak egin dezu ezen herritxar guztioi, oain konektauta zaudeten guztioi, eta komentatzia, oain artean zabalik ondan bidia, edo eondia zen bidiak, zabalik ongo diala etorkizunian ere, eta batetikan modu zuzenian geuri adirazitza, edo udaletxea idatzi bidez agertuta jarraitzuko dugu jasotzen hainbat eta hainbat proposamen, eta olako bilerak ere aurrerantzian ere baliatuko ditugu, batetik jasotzeko eta bestetik jasotzen ditugun horrek zegoeratan dauden agertzeko. Gure gogu izango zen, gaur zabielen gauden hontan, zuek ere zabielen notia, egoeria dakauna, danok ezagutzen duguna, eta bilera presentziala posible izan espada ere, ez gendun galdu nahi aukeria zuekin egoteko, eta aukera hau baliatu deu, internet bidezko, YouTubeen bidezko hau, eta eskerrak ematia berriz ere. Bueno, hori esan da, hasiko geha ja gaur jaso ditugun kontuekin, eta inizek emango dugu horren berri. Barkatu, hasi aurretik, ez dakit, komentatu dezun, zuzenian ere edozein galdera eduiko bazen dute, txatan bitxartez galdetzeko eta saiatuko erantzutzen. Vale. Bueno, atzalde ondan, hoi, Samikoia auzotik hasiko gea, bertatik handakau 6 galdera o 6 iradukizun. Lurdezek eta Mirentxuk aipatzen dugu Samikoian sarri txakurkakak topatzen diala eozein tokitxan. Bai, Samikoian eta berdegune danetan, parke, kale, bazter guztixetan. Hau hainbat eta hainbatek komentatu dezue. Aurreko auzoko bileran komentatu gendun, animalixen arautegisa eguneratzen nahi gehala, gaur egun dakaun arautegisa edo ordenantzia 86. urtekua da, ordan, hasi geha lantzen, Mutrikoko txakurtaldeakin bilerakin ditugu, baserritxarrekin mubaekin ere bai, beste alderditxakin ere borobiltzen, eta galdetegi bat ere herritxarroi bidali dugu ezta, eta 600 lagunek erantzun dezue, emaitza hauek laster izango dezue danok esku artean, eta komentatu, ordenantza honek jasotzen ditun arau danak bialduko ditugula arautegi bat etxe daneta, laster urtarrian okerrez balimano,
Gure asmoa da kontzientziazio kanpaina bat etxia eta ondoren baia aktuazio plan bat etxia eta izunak jartzen hastia. Ia danon artean lortzen duen. Zudalak bai ongo du aktuazio plana, baina bueno, txakurren jabia ere bai nahi dugu eskatu mesedez, norpean txakurran kaka jasotzeko, danon artean errazo lortuko dugu eta. Lurdesek eta Mirentxuk ere beste keja bat ere jarri dugu, eta Samikoia 3 eta 5 etxe aurreko zaborrontzi azpi eta inguruak zikinak egoten diala. Bueno, bai, ez da arrazoi faltaik, eta, bueno, ez pixkate aurtengo urtean ibiliga mankomunidadeak ematea, bai kontenedoren inguruak eta kale garbiketa mankomunidadeak darama, gu gainean egoten saiatzen geha, ondia punto batzuk lortu ditugunak, hobetzia eta kontenedore bereien garbiketak, inguruen garbiketak, igual punto da handik beste buelta bat ematia falta sakona, bai hori eta bai kale garbiketaren aurroko batzarrak eukitu nien ere, jendearen keska handixa da, kaliak oso zirkina dozela, eta, pixkat, mankomunidadeekin jarriko da, ikusiko ditu nola aiatzen dian, sezona aiatzen dian, eta sezona hobetu behar dian, edo beste buelta bat emadiatzeko. Esku antien dako gehi bada, jendearen keska handixa dalako horren inguruan. Lurdesekin jarraituz, garbitxasun gaixa alde batea utziz, aipatzen deu Samikoia 27 eta 29 etxe inguruko espaloian kotxiak aparkatzen deuela eta ondorixoz oinezkuentzat ez dela tokirik gelditzen. Eta gai honen inguruan izenik eman ez digun beste bizilagun batek ere esaten deu Samikoian aparkatzeko arazo handia dauala, azken urteetan aparkamenduak kenduen dia eta ez dela irten bideik bilatu. Lehenengo galderian inguruan, espaloian kotxiak aparkatzen diala eta hau pasatzen da Samikoian da herrixan beste hainbat puntutan. Orduan, hau ere urrengo egunetan edo astietan abizua jartzen hasiko gea, espaloi gainean dozen kotxe danei eta ondoren ja izuneta pasatuko gea. Gehien bat, espaloiak libreon behar dialako, bai aukixan dozen jendiak ez dakalako nundikan pasatu, edo umiakin kotxiakin dihoazenak, edo edadeko jendia, edo nadalakua. Espaloietan mesedez, saiatu gaitxezan danok ez aparkatzen. Baina hoxe, asmoa dakau, abizua jartzen hasiko gea epe motzian, Samikoian da beste puntu desberdinetan, ondoren ja izunak jarriko diaz. Eta, segundu bestala ipatu betxere garoa, ez pixkaten sakigun eta eskuartian sakaun gai bat zan aparkaleku problematikia zauena mutikuko herrixan, eta ikusi dugu urtengo udan ere, handik geixo igarri dela aparkaleku falta hori. Orduan, pixkat, gure asmoa da, aurten etxia azterketa bat eta plan bat, batetikan udara begira nola atea eta nola herrixa nola satitu eta puntu batutan gota edo residenteen nahi pinardan edo son urdini pinardan da azterketa bat egin, batetikan udako temporada bira, baina baitxe ere urte guztiko biharrei begira. Orduan, hori ere aztertuko da bai puntu horretan eta bai beste auzo batzutan egoreken puntuetan. Lurdesek ere esateu Samikoiako parkeko banku bat apurtuta dagoela aspalditxik eta tabla bat falta zakola. Hau jasota gehatzen da eta zerrendan sartuko ere, dana jakin daizuen mutrikun 6 parke publiko ditugu eta enpresa bat kontratatu da parkion mantenurako. Orduan urtean 3-4 bider hauek etorriko dira eta parke danak aztertuko ditue eta honen jarraipen dengo da eta konponduengo da. Orduan pentsatzen den lehenengo azterketa inda parkiena eta okerrezpano jasota do, baina dana dala apuntauta gehatzen da, berriz ere. Eta Lurdesen eskarixekin amaitzeko, gure izan fabrikaren etorkizunaz galdetzen digu. Itxura txarra ematen duela gaineratzen duelarik. Honek erantzun motza ez daka. Baina ezin nahi luzamendutan ibili hemen, besteak beste, gaixa sakono dalako, ez da oango baino. Hori da hirigintza plangintzai dagokion gai bat, Guiza fabrika itxi zan eta erabilera gabe gehatu zan herriko arauak onartu ondoren, eta berez do lur hiritar industrialian.
edo kalifikazio hori daka, ezta. Hau da, erraza balitz ingo litzake hori bota eta parke batein da listo. Baina gauzak ez dien sinpliak, eta horrek eskatzen du tramitazio luze bat, eta bueno, ez du udalan esku horri salida bat ematia. Jabetza pribatuko eremua da, eskubide batzuk ditunak, aukera batzuk ere baditu, baina hori dana jaso behar da planeamenduan. Eta planeamenduaren aldaketa zoritxarrez, da prozesu luze bat, eta ondo pentsatu behar dana, horretzen diazen aldaketak, herrixan etorkizuneako betiko gehatu likezelako, ezta. Orduan, pixkatian tokatuko zaku Guriza fabrikakin bizitzia, eta gero, datorren urtean, adibidez, nahi dugu hasi plangintza hori berrikusten, arauen berrikusketa esaten dana, edo plangintza, herriko plangintza urbanistikoa abiatu nahi dugu, eta hori urte batzuetako prozesu izango da, eta orduan, inguru horretan ze aukere izango dian, hortxe definitzuko da, ezta? Bitxartian, jungiarko ea pentsatzen inguru hori nola irudikatzen deun, eta etorkizunian nola nahiko dugun ikusi, ezta? Baina epe motzian, zoitxarrez, ezer gutxi etxeko aukeri izango da. Bale, Samikoiakin amaitzeko, aurreko bileratan behin da berriz ertenduan gai batekin, gai bati buruz galdetzen digu Mirentxuk. Samikoian ere fibra optikarik ez dagoela aipatzen deu, eta ondorixoz konexioa oso geldua dela. Bueno, atzoko erainungo batzarrian ere, artea zen gaixia, ez da, zuntz optikuena, aurten gurtiak zoz ekarri digu lan telematikoa, eta etxetikan, edo etxian denbora luzia pasatu biharri zatia. Eta gaur egun internetan erabilera gero eta garrantzitsuo gertatzen nahi da gure bizitzetan, eta jakina, konexio egoki eta on bat eukitzia oso garrantzitsua da. Gaur artean, edo aurtengo urte arte, herrixan eukideu, kable bidezko konexioa, eta Euskaltelen konexioa ere eukideu aukera moduan herriko bi herenetan. Zoritxarrez, Euskaltelen sari eintzanean, etzan saretu herri osua, eta herriko kaletikan Samikoi aldeako pusketa hori, eta besten bat ere bai seguru, gehatu zen Euskaltelen aukera gabe, eta horrek utzi gintxuen, edo utzi zoan herrixan zati handi bat, kondenauta kablea. Kabliak daka arizko konexioak ematen duan abiadura mugatua, eskasa gaur egun erabiltzen dian velozidadiak eta albidetzen ez dituna, baina zorionez, aurten gurtian 2008an, zuntz optikoaren edapena eman da herrixan, eta bigune gatu dira arazo teknikoa tarteko saretu gabe. Antxuxene, bat, Samikoia. Samikoia, Guriza fabrikatik aurreakua. Guriza fabrikaino eta Isabel Lobiano kali ere bisak sartu dira, saretze hortan. Beraz, gaur gure etxepian uste tekniko bazatorrela zuntza konektatzea, hasi dira komertzializatzen, hasi dira zuntz optikoaren sare hori erabilgarri ipintzen, baina Samikoia inguru hortan eta Burumendin ere bai, bi puntu horiek dira, saretu gabe gehatu diazenak, eta udala lanian dabil gure helburua dalako herri osua saretziak. Iruditzen zakulako Samikoiako jendiak eta Burumendiko jendiak ere bihar deuela, gaur egun danok etxe danetan bihar deu, zuntz optiko konexio hori, ezta? Abiadura azkarreko konexio hori. Ez hori bakarrik, ez da gaurko gaixa, baina landa eremuan ere diputazioekin batea lantzen ari gea, lantzen edo sartu gea diputazioekin batea
landa eremura zabaltzeko zuntz optikua. Gure helburua da mutrikuar guztiok bizidan tokixan bizi dala ere interneteko sarbide azkarra eta segurua eukitzia. Eta hori zuntzak bezala ez digu beste izek emango. Horban, lanean diardugu, lehen esandakua, toki guztieta aiatzeko. Dauaneko, herri euneko kaskuan, landaren guan ez, baina hemen kaskuan eta kasko inguruan gaurko auzuetan, euneko 85 ja dauaneko saria ja erabilgarri do, eta oaintzu arte, juntzan hastean ninoan aproba bat, eta oandik etzauen, aste honetan itxuraz gure auzuan bintzat bai, baina posibilidadia bado kontratatzeko eta konetatzeko. Entzuzaldian lehenu hasizian, mia hori da, ez da udalak dominatzen den kontu bat, hori da komerzializadorak, hau da, markak, esan bihu, Movistar eta Vodafone adibidez ez dia sartu hontan, baina beste marka batzuk, beste etxe batzuk, guk eta Pepefon, badia merkatuan, horren beste dian hoietatik batzuk, ematen ditue bere aukeria, zuntz optikotik, berezkintza emateko, ezta? Eta horrean, gure gaur gai ditugun auzuetan, gehienetan ja, zuntz optikoa erabilgarri dakau edo epe motzian ukiko dugu. Eta, Samikoia auzuan, konektatuta dauan jendiak, bi mezu bota digute. Bueno, aritz zaharrak bota digu baitxare galdera bat, baina Gaztaineta kaleko igogailuen inguruan, gero komentatuko. Gero komentatuko hori. Eta helduko dixau, pixka Samikoia aldian plantatzen dian bi galdera. Batetikan Agurnek esaten digu, Samikoia auzuan inguruan, ea ze proiektu aurreikusten dan, guri ze fabrika zegoen inguruan. Proiektua egin artean, zeinek eta nola egingo doan guri za fabrika izan zanan mantenimendua, inguru horren mantenimendua. Bueno, hor, arazu eukideu inguru horren mantenimenduakin eta horko egoerakin, eta zorionez, aurten bintzaten dira lan batzuk, eta txukundu da lehen oso txarra zan egoera, eta oain oso txarra izan gabe, txarra izatea pasatu da. Bueno, hurrengo pausu izango da, txarretikan honea zaila izango da, ingurua lagata dauelako eta degradatzen hasitxere bai, baina, bueno, hasiera baten horko erantzukizuna Jabiak eukiko leuke, eta, bueno, oain artean bintzat, lehen esan detena, ez? Egoera okerra hauan egontzana, oain egoera hobi hauan bado, eta, bueno, abere hola zeitzen duan. Lehen esan dakoa Lurdezi, ez da, Lurdezi erantzun dixau, honen inguruan, eta berriz ere, hortikan izango litzake, erantzuna. Eta, bigarrena, bueno, ez da Samikoia, baina Samikoia bidian, Aitor Belaustegik esaten digu, Atxukaletik molia bajatzeko bidian, jauja pare arte garbitzen dela. Baina jaujatik aurrea ez da ikutzen eta zuaitzak eta arrixak erortzeko arriskua dauala. Arratoi arasugak eta erre asiatiko erlauntza arasugak eta goten diala horrez inguru hortan. Hortan, zoze... Igual pixkat joan dan erainongo bileran ertentzoan puntori, aurten garbitzu da, pixkat lehen garbitzen zanen erdir arte, esan garbitzen jauja arte, aurtengo dudan, garbitzu da jauja ingurur arteko zati hori eukalitua eta inguru hori dana garbitzu dugu, arrixen aurroko batzaren ertentzoan, eta esan ginen ikusiko ginela maila bat, edo sare bat edo dintzeko aukeri aztertuko ginela, eta komentatzea hori dana, ez tala udalarena, Jabego pribatua da, eta okerez baldin mano, beste ere mudan engendun, ze uda horretikan hori norbaitxek intzoan garbiketa bat. Hori da, bai, auzokidiak ibiltzen dira. Auzokidiak edo intzoan orduan horretxik engendun, hori ja nahiko garbizagoalako, beste ere mudana garbitzu eta arrixa jaso. Dana ez da udalarena zati horretan, dana ez da jaujarte da eta jaujatik eta beraia jabekide pribatuena dira. Jabiekin hitzein gendun eta baimen eskatu zen, eta baina jasota gatzen da urrengorako, horko jabiekin ere hitzeingo deu eta
Eta garbiketia, beste ere mudanien bezala. Bai, bueno, jarraitzuko deu, Samikoiatik Almirante Gaztañeta eta Jose Antonio Ezeiza ingurura jungo gea. Eta Almirante Gaztañetatik Eiderrek esaten digu bere auzua ere kakaz beteta dauala, txakurdanak itxuraz berta juten eramaten dituztela kakaetxea, eta ondorixoz umiak ezin diala bertan ibili lasai eta bertan ezin deguela lasai jolastu. Bai, parke horretan eta beste, parke danetan esango genduke. Umiak ezin dugu jolastu eta brigadia da hor bedarra mostutza juten dana eta kakadana janbiar izaten doana ere bai, ezta? Lehen aipatu dugu, animalixen araute gisa eguneratzen gabiz, osoko bilkuran onartzen danean udaltzainak hasiko dira kontrolatzen, eta lehen esan duen bezala, ezta? Txakurren jabiei mesedez eskatu kaka jasotzeko, kontrolpian eukitzeko. Danon artean hola errazu izango da, garbi mantentzia, kale, berdegune eta parkiak. Auzo berdinean, Bai. Helenak, kale horretatik deposito sarrera dijuan aparkalekuaren neurriaz kexatzen da. Itxuraz, etxe albuan dozen lehenengo aparkalekuak eta neurri egokisa dake, baina depositxoa hurbiltzen guazen enean, itxuraz estutzen dijuaz, eta kotxiak zailtxasunak eukitzen dugu aparkatzeko, eta azkenengo aparkalekua oso zabala dela. Komentatzeko bai, hau aiatuzako azkeneko egunetan ere, beste bide batzutetik anaiatu zagun naura badak, kezka bada. Egiz esan, pasaran ibiltzen gehanok, esea konturatzen, arraia batzu, beste batzu baino motzaua, estuagoak, osabalauak esan leke, ematen dugu, txisteko ematen dugu ez, sakala metrua eta esan dixula sartzeko 10 eta bueno, ez, ez da lan gaitza, igual hori da hartu borratu dozenak, hartu berriz ere neurrixa egokixak, eta aparkalekuak. Orduan, apuntatuko eu, eta alik eta azkarren, pixkate... Bai, gezki dagoenak kendu eta ondo jarri. Azkenean neurri bat hartu, eta danak itxinaz neurri berdineko esan deixela. Eta badia beste bide batzuk ere, adibidez, Jose Maria Altzibarren aparkalekua dana borratuta du, orduan dana batea inaldeun, eta horre marrak ondo margotu eta txukun jarri dana. Helenak ere esateu, depositxo hortatikan ikastola dijuan bidian, barandilia o antzerako zehose jartzia ondo egongo zala, umiaen segurtasuna bermatzeko. Eta Ionek ere, leku honen inguruan, esaten deu, beste irtenbide bat proposatzen deu, da esaten deu tubo parketikan gora, beste bide bat eitxia egokixe izango litzakela. Bueno, komentatzeko hartzen dugu, apuntatzen dugu, bidea dia, ez daka bat balimada, ez daka bestia esetan ez esan, bidea ezberdin dia, eta nik usten dut, diala ikastola altzatzeko 2 punto ezberdin, ez? Jende bat Samielan gore igotzen den hori, tubo parke hortatikan esaten gustatzen izen hori, tubo parkea, Toxuneko parketik aldatu dugu izena, eta Toxuneko parketikan gora altzatuko dan jende bat, eskai eta 2, baina igual jende batek nagusiak eta joteneak umien bila, igual eskaitatan gaizkibiltzen da, aztertuko dugu ze posibilidade dan, badauan irisgarritasuna bermatzeko endoan aldapa bat etxea, hori pareja horrekin eta teknikarixekin niko guinake, eta bestaldetikan, igotzen dira nahi, bermatzeko, seguridade hori, batez ere umiak asko ibiltzen dialako eta umiak askotan oso gaitza dialako lasai eta toki azeratik jolasten juten dira, gero esazoian adixe juten ginen, eta Egizadakotxe mugimendu asko goten dela, orduan bi horrek apuntatuta jasota behatzen da. Buelta bat ematen dixan gai hori. Hori da. Bale, aurrea, Rosariok aipatzen deu, aspaldi eskatu zala punto beltzak identifikatzia, Gaztaineta auzoko 10. Portaletik musika eskolara jeisteko eskaileretan ez dagoela argirik eta oso gune iluna gehatzen dela. Bai, gogoratzen nahi eskaera honekin, orain dela hilabete batzuk izan zen, brigada pasatu zen bertatik, farola batzuk itzaldita zuzen eta konpondu zian, baina berriz ere pasatuko geha, da punto beltzik dagoela ikusten baldin badeu, bihar bada argi geixo jarri edo ikusiko dugu. Eta aprobetxatuz punto hortan, badakigu barandila eskaieta onduan punto batzutan apurtuta dagoela, eta ikusi deu eta laster hori ere konponduko deula. Nik hemen, zu hemen zabiltz, eta guk hartzen detxu hor dago, baina hor dago zuretzate bada.
punto beltzez hitzetzen deu, igual bada dator urtean ez punto hortan bakarri, baizik eta herriko punto beltzen aurra bat etxia, oantxe justu irakurtzen zozen bitxartien konturatu nahi, esan dugu, punto hortan bali bada, igual beste herriko beste inba puntu alditxo eukiet, igual komenira hor etxia azterketa bat ez, bertan identifikatzea herrixan zeintzu dazko. Beraz, oso ondo. Jasota. Vale, Rosario esateigu ere, ia auzo hontan zeba ez dan Gabonetako argiri jarri, ia auzoak ez doan mezi. Merezi danok, dudaik ez. Baina, punto batzuk aukeratu behar genitxun, eta hor ikustxa Jose Maria Alcibar, Gaztañeta, Samiel, erdi punto bat hartu gendun, baina, urren urtean behar bada beste leku batzuk izango dira, beste punto batzutan jarriko du, baina merezi danok, dudagabe. Oso ondo, Rosarion azkenengo galderia, eta behakin batea, beste bizilagun batek ere, izenik ez doanak eman, ia noizko ingodan igogailua auzuan. Bueno, hemen komentatzeko, hemen badaka hor, udaletxian bado proiektu bat, duela, Joseba, kaldo, 4 urte, 6 urte, proiektu egin, 2017 hori, 2017 buruz daki, baina gutxo era, 3-4 urte entzala proiektu bat hor eskuartean, proiektu hori eskuartean berriro hartu deu, aurtengo idea da hartu deu eskuartean, hor baso zen gauza batzuk esiana ikutu, hor zauzen gazan arazo batzuk eta baso zen, hor beste proiektu horri, beste proiektu txiki bat inbertzako gazan inguruan dozen arazoak konpontzeko, proiektu hori eskatuta dakau, batxer eskatu duena da bizilagunakin inditxun batzarrekan, zei egin ditxu bizpailu batzar auzokidiekin batez ere igogailua dijuan tokizan inguruan gexen tokatzen zakoen bizilagunekin indeu lehenengo batzarrak eta horreten dugu duda batzuk, orduan proiektu idatzi zegoen nahi indixau eskaera batzuk, oda proiektuari berriz beste huelta bat emateko, hobetzeko asmotan, orduan gure idea da eta kasu honetan oso gaitza esaten da eta oso arriskutsua esaten da fetxak eta botatzia, baina gu nahiko genuke bentzat 2021an obria hasitxik guztia. 2021an obria hasitxa. Enbido. Bueno, aurrea, urrengua erderaz irakurriko deuz, erderaz aiauzaku. Parkatu egin izan. Bai. Pixka puntu honetan, ja Rubenek eman dugu erantzun, ez da. Hori da, txatetikan zarratu zekun galderia, ez da, aritzeke etxetzen galderia, ez da, galdetzen, etxian sostenok ere ikusiko dezue, baina maikuai ezatiarren. Zelado igogailua jarratzeko proiektua, Jose Maria Alcibar kaletik musika eskola parea, proiektu hori garrantzitsua zen, goiko auzoko adin nagusiko jendiantzako, mertzi. Erantzun da, ez da. Lo único, erantzun da. Vale, aurrea orduan. Un vecino de Gaztañeta, que no ha querido darnos su nombre, nos indica que los perros que están delante del cementerio parece ser que llevan años molestando a los vecinos y que sus dueños no hacen caso. Además nos comenta que los terrenos donde están los perros son del ayuntamiento. Nos ha llegado esta petición. Es una pena cuando no nos ponen nombres ni un número de teléfono ni ninguna forma de contactar con ellos, ¿no? En un principio, cuando dice delante del cementerio, no tenemos claro exactamente dónde dice. Creemos que es, según miramos al cementerio, en la parte izquierda hay una huerta, unas chabolas, y no sabemos si se refiere a esos perros o a qué se refiere. Entonces, pues tendremos que pasar por la zona, dar un vistazo a ver dónde hay perros y ver cuál es la problemática. Por eso es importante que nos den los nombres y los teléfonos para que podamos contactar con ellos y saber de primera mano dónde es el problema. Ya echaremos un vistazo a ver si conseguimos. Y si el que ha escrito ha mandado nos está viendo, pues sería interesante que pasase por el ayuntamiento y nos diese su nombre y su teléfono, pues para saber un poquito cuál es la zona. Vale, vamos a ver. Francisco Xavierrek, Almirante Gaztañeta kalean dagoen parkinetik ateratzeko orduan, bertan aparkatuta egoten diren kotxeek bizibilitatea kentzen dute aipatzen du, eta istripuak behin baino gehiagotan egon diala. Hori dela eta kale hontako 20. atariaren aurrian ispilua jartzia iradokitzen dugu.
Bai, arrazoi guztixa dakazu, hainbat bide eskatu da izpilu hau jartzia. Eskatuta du izpilua, ekarritxa ere bai, eta urgentziz beste lekun baten espada jarri behintzat. Ondorengo egunetan, bai edo bai, jarriko dugu. Asmoa da, horre, teknikoki ikusi zan zein zan puntu egokizena, eta da, Maritxun dendan, bidian, beste aldian. Bai. Vale, Albira, Barkatu, bai. Askotan esatez, baina, olako batzarrak, dia importantiak, zuek ikusten dezu ezen gauzak, guri trasladatzeko, agertzeko, garuak esan duia, esan da zeuela, eskauta dauela, en fin, aztertuta dauela. Baina olako gauzak ematen digute bide baitxare, espilua da, oango gaixa edo kontua. Hausnartzen laguntzeko, beste gune batzuetan espilua, hor espilua dala, bihar dala, esaten diguzu, bai, espilua bihar da. Eta igual, espiluen asuntuai eman behartzako buelta bat herri osoan. Enbidua bota diguzu, guk enbidua hartu etxeu, eta ez bakarrik zure auzoako ona izango dana, beste auzo batzuetan ere ona izan deixala pentsatu biheu. Eta gu izateet, lehengunian eta nato isoa junditzelako, Laganoan kotxea parkeuta, eta kamioi batek isa muturrak jantzian. Eta justo ertetzen dagoela fion, pasau zan da, eta justo nire aurrien karenka farola bat, eta esan duan, jode, hemen espilu bat ondongo zan ba. Askotan toki bateko problemia konpontzen deunian, horrek ematen digu bide, beste batzu eta planteatzeko ez da. Horren, eskerrik asko. Bai, gainak gero ere badatuz, ze irigibelen, daulatz bidian ere eskatzen dira, da gero baiatuko baina espilu gixon eskaeria da bai. Bale, Gaztainetakin amaitzeko Erikak eta Jose Luisek kalia norantza bakarrekua izatea iradokitzen deue. Badirudi bi norantzko kalea izanik bi auto batera ezin diala pasau eta arazuak egoten diala. Parkatu, Ruben, hildo ontatik, aritz zaharrak esaten digutxatetik, pixkat hildo beretik handi joalako, mostizut, esategu, oraingoan iradokizun bat. Zer ikusten dezue Gaztaineta kalia Maritxu dendan dendia dauena, ibilgailuentza zentzu bakarrekoa bihurtzia, bi erreguelta eskazdoz, kotxe bakarrantzako tokisa, umien igarolekua ere bada, goitxik bera bakarrik lagazkeo, trafikua mesede danontzat, esategu, esategu. Horren nik uste honekin batean. Bai, eta guazen esatea, hartzen deule esku hartian gaitxak, gure interesanti iruditzen zaku auzo horri noraideko bakarra ematekoa, igual auzokidekin beurekin onginak hobetuen, ze sentido eman, ze bertan geixen hiltzen dena beura dia, orduan igual batzar batzuk egin beharko ditu edo enkuestatxo batzuk egin beharko ditu, ze norabide beurak ikusten duen, eta ero guk ikusten deunakin, bat elkarlan bat etxeko eta norabide bakar apropos bat ematia. Idea oso hona da. Eta, badia beste auzo batzuk ere lanketa eskatzen duena. Vale, oso ondo. Cambiando de calle, José Luis nos comenta que este mismo año hemos puesto una señal de obligatorio girar a la derecha frente al garaje del portal número 11 de José Antonio Seiza. Esto conlleva que tengan que dar toda la vuelta por Irigibel o la calle anteriormente citada Almirante Gaztañeta, con sus problemas de doble sentido cuando no entran dos coches. Añade que en dicho garaje pernotan 10 coches y que salvo en horas puntas de las escuelas suele haber muy poco tráfico. Además de que en 20 años nunca se han ocasionado problemas con los coches que giraban hacia la derecha al salir del garaje. Por ello, José Luis solicita que se quite esa señal y que puedan bajar a la calle en vez de tener que dar toda la vuelta por calles que tienen el mismo problema o más. Un poquito cogiendo este tema, yo creo que el tema de la señal esa viene a raíz de las reuniones por zonas que hicimos el año pasado. Hubo, vamos a decir, bastante gente que nos pidió porque se había llevado algún susto o porque había tenido algún problema. Nosotros estuvimos con los técnicos en aquella zona y además vimos que siendo una vía de una única dirección podía ser un problema, que si algún día había un accidente podía ser la solución, pues no podía traer problemas por uno o por otro, porque
en un principio bajarían, aunque si no hay señal, bajarían por una zona por la que no podrían bajar, aunque no haya señal, por lo cual por eso mismo se puso. Pues bueno, cuando estudiemos pues cuál es la dirección que hay que darle a Gastañeta, pues igual a esto también hay que darle una solución a toda la calle. Sí, todo conjuntamente. En conjunto, pues porque o entrada o salida a Gastañeta tendría que tener por esta calle, por lo cual pues veremos a ver a ver qué sentido coge, a ver cuál es la posibilidad que tenemos con este garaje. Vale. Oso ondo. Bueno, hirugarren eremura jungo gea, Irigibel eta Olatz bidea. Irigibileko etxeetan, Barkatu, bai, Almirante Gastañeta eta Irigibel hor mudan, ja, Bai. auzuatek aldatzea guazenez, hor eskuzabala da, zein izan da azkena? Oan, azkena irakurri deuna Jose Luis. Jose Luis eskuzabala izan da, eta ez dugu esan, alkatiai 17 aldiz eskatu dion gauza bat ez dugu, 18 aldiz ipini. Baina justo inguru hortan, kale bat bestiekin topatzen den inguru hortan, hau da, ikastolako aldapa, kanposantuko aldapa azten den hortan, Jose Luisek hainbat aldiz komentau izan dit, kanpoko jendia datorren nian asteburuetan da kiroldegira eskubaroia, en fin, kirolaixak eta kanpoko jendia edo eskola kiroleako edo kanpo santu datozenak. Bai. Topatzei jala bide gurutze hortan eta ez deuela jakitzen Ja. norutz jo, eta askotan izan, hor, seinaletxo bat ipinezkeo kiroldegiatek asko lagunduko leukela, ze jendia hor galdute ibiltzen dela. Nik 17 bat aldiz esan diot, ipiniko deu, pero José Luis todavía no lo hemos puesto, pero ya lo vamos a poner, Bueno, Irigibileko parkian, Jon Aitor, Oianak, Mirian, Jonek eta Anak aipatzen dugu, parkia oso egoera kaskarrian dauala, koskak sortzen ari omen diala, baldozak solte dozela eta desnibel handisa dakela. Horretaz gain, jolastokisa bera ere konpondu biharra dakala. Parkia guztiz ondoratzeko beldur omen dia. Horretaz gain, itxurri bat ere jartzia beharrezkoa ikusten dugu. Eta Jon Aitorrek parkia tapatzeko proposamena luzatzen digu, eta baitxa parkia oso zikina egoten dela eta ia zehozen leiken. Bale, a ber, hainbat puntu dira, beraz. Jakinan gainean gozgu ere, parke hau desnibel batekin beruz jauzitxa dauala. Hau, momentuz, bizezan ardurapian do, parke hau intzeuenetik eta, auzo dana, 10 urteko garantisa bat eman zeuen, eta 2021eko, lehenengo hilabetietan amaitzen da garanti hori. Udalan partetikan, bizezai, tokia emantzako, parkian egoerian berri, eta, okerrespan horre, parkian inguruan esan dugu 2 kanal sortuko diala, eta parki egoere honian ipintzeko asmua badauala. Itxurrixan inguruan, erositxa do, itxurrixa, aspaldi txika, baina ez da nahi jarri parkia konpondu baino lehenu orduan. Pausoz pauso engo du. Parkia egoera honian dauanian, ondoren itxurrixa jarriko da. Beste puntua zan, garbiketan inguruan jasota gatzen da, eta egongo gehaman komunidadiakin. Eta parkeko egoerian inguruan lehen aipatu dut enpresa badakaula mantenuaren jarraipena itxeko, lehenengo buelta bat egin da, eta parke horretan ere ikusi dira gauza asko geizki dozela, orduan epe motzian horrek ere konponduko dira, eta egoera honian jarriko dira. Baina uste eta usen zala okerren dauan parkiak, beraz laster konponduko da. Bestaletik aipatzen dut tapatzien inguruko horiek, guke badakau... Estaldura bat badakau bidea, non betxen ikusi behar dut, zein dan zonaik egokitxena, jende geixen ibiltzen dan, edo jende geixen erapatu aldion, parke bat edo, leku estali bat eukidezagun mutikun, pixkat igual, aztertu beharko da sezonatan etxea. Bai, eta gaina horretako parte hartze prozesu badakau martxan, olako gunien inguruan baitza, hezkuntza planan barruan, eta ia parte hartze prozesu horretatik zerrekertetzen doan, eta, ikusiko da, aztertuko da, eta ia nun baitzen jarri aldeun. Osando. Oianak, aipatzen digu, parke alboko zebrabidian baden bat teo jartzia biharrezkoa ikusten doala. Kotxiak abiadura handixan pasatzen diala bertatik. Eta Jonek zebrabidian premia berdina aipatzen digu.
Bueno, hartzen dugu eura, bada, bueno, trafikua eta kotxeen abiadura, bada, puntu horretan bakarrik ez irigibel eta olatz bide bakarrik, Gaztaineta aldetikan ere aietu izan zegu, edo olatza, Samikoi aldetikan ere aietu izan zegu askotan, abiadura ondixen arazore, zerrabideak gauza bat, toki askotan etxen ari dian nahi, da, seria lehen etxean azera bajatu, irisgarretasuna bermatzeko ezin duaik, kasu honetan etxen altura berdinean gelitzu, eta bitxartian baden bezala balixo dugu paso zebra horiek. Kotxian dijoan esan arazoa da, ze altu esatokan paratu inbiar duzu, horrek etxen dizuna da, abiadurak moteltzia. Bada idea hon bat jasotzen duguna, apuntatzen dut, bai, oianak esan da, parke inguru hortan, eta jonek esaten duen bidetekan beste paso zebra, eta beste auzoren batzut ere, trasladatu dezakegun gaixa da. Kontutxo bat, hemen argi utzi behar da, ze olako gauzak entzutzen ditugunean, pentsatzen dugu gure mutriku osuan alditzugu olako gauzak ipini, baina garbi utzi behar da, mutriku entakaula, hasiera baten bi bide mota. Bide bat da diputazioan bidea, eta beste bat herriko edo herrixan bidea. Esate batako, debatik handatorren bidea eta ondarruraino aiatzen dana, hori diputazioana da. Hor, zoitxarrez, guk ezin dugu bidea ikutu. Horren hor, badenak eta olako gauzak eskatzen dianian, hainbat aldiz eskatu izan da diputazioa, oain eta lehenu ere bai, eta diputazioak argi daka bere errepideetan olakoik ez dualipiniko. Goiko rotondatikan galbaxoruz dijoana ere, hori ere bai, ez da? De baino, eta berdin, rotondatikan galbaixoaino eta galbaixotikan beraino aiatzen dijuana, hori ere diputazioana da, modu berian, eta galdona dijuana ere bai. Bide horrek dira diputazioenak eta guk hor eskumenik ez dakau ezin dugu eskuik sartu. Beste kontu bada, hortikan kanpoako biriak, Samikoia biria, hor de hecho badoz, pare bat tokitxan badoz olako salto batzuk. Txiki plastikozko olakoak ere soltatzen dienak. Eta irigibel inguru hortan ere, bai aldeula jokatu geuk. Baina, jakin daigun, hori esan dakua, bi bide klase da kauzela herrixan. Geuria dianak eta gure gestian, orduan geuria dianean aldeu eta gure gestianean ezin deu, eta eskatute ere, hainbat bide eskatu duen ere, eta askotan erantzuna da, baina ondarru badakau, baina ondarru gertatzen zaguna Bizkaixa da, Bizkaikoak adundek bai onartzen ditu horietakoak ipintzia beraien bideetan, baina Gipuzkoakoak ez dugu onartzen. Askotan ez etortzezago eskuarteak, baina Bizkaixan alda, baina... Bale, Oianak eta Ionek euren auzuan arratoiak dabiltzala aipatzen dugu. Batez ere, zaborrontziak dauden gunean, aurreko lokaletan eta baita parkian ere esaten dugu Oianak, eta Ionek atari naiz garajitan ere agertzen diala. Da Oianak, zuaitzeko belarrak ez diala mozten aipatzen dugu, eta bertan omen dituzte arratoiak euren zuluak. Bueno, pixkate garbitxasun bat emango dixau, eta jarraipen bat ingo dixau, igual da zona baten arratoien kontrako produktuak ere bota behar ditxuna, saiatuko ea, pixkat inguru hori garbitxu, kontenederen inguru hori ere garbitxu, eta... Bai, da, urten beste gaina lehenengo aldiza, baina goizuan abiztua jaso deu eta baitza bi aldu ere enpresa haue, ez? Honeta, baina... Bai, da, gero komentatzen duzunean Oiana, zuaitzetako belarrak ulertzen deu, espaloi gainean dozen zuaitzen behian, dozen bedarro horietaz ari zehala, ez da? Horre garbiketa bat engo deu. Bale, aurrea orduan. Oianak, Kepak, Anak eta Itxasok, auzoko argiztapenak bai irigibel kalian, naiz da olatz bidian. Kaliak akatzak, naiz da olatz bideko kaliak akatzak dituela aipatzen dugu. Askotan auzua argirik gabe gertatzen dela eta farolak ez dagoela funtzionatzen. Bai, hau ere sarri eukideune arazoa da, aurten. Esateako aurreko astera arte ere bertan iribileko anfiteatroan goizan dagoen patixua ere argi gabe onda, eta gain konpondu da. Tolaz bidean ere sarri, eta begiratuko dugu behar bada zehatzo zein dan arazua, eta behar bada oberrixak ipini, edo ez dakik kablien arazua dan, edo engo dugu azterketa zehatza. Jonek auzoko belarrak zaintza premisa dakala, baitxa.
Bai, hau brigadia ibiltzen da, brigadia normalian goitxikan hasten da eta zirkuitu badak herri osoan zehar, eta, bedarra nahi baino azkar hasten da, eta brigadiak aldoan haitzen deu, eta arazo hau do auzo honetan, eta herri guztixan da, ia frekuentzia igo aldeun, edo kanpo laguntza batekin, edo... Bai. Vale, urrengoa lehen aipatu da, espiluen kontua da. Kepak eta Leirek, auzoko garajitatikan ertetzeko izpilua jartzeko eskatzen deue, espaloi gainetikan ateratzen dianian kotxiakin oinezkuak ez deuelako ikusten, eta segurtasun arazo handi bat izan leikela ez dala. Hau ulertzen deu dela, Olatzbidean, bazarri aurrian gehatzen den garajeko irteri, ezta? Hau goindale hilabete batzuk ere eskaera bate ontzan, baina zan kotxiak ikustian arazua aipatzen zalako, eta teknikok ikusi zan, ez zala biarrezkoa, baina oinezkuen kasuan, jarriko da. Ziurtasuna bermatu behar data. Bale. Kepak eta Leirek eskaera berdina dake, eta txalapartatik ambulatoixoa dijuan bidian, barandilla bat jartzia proposatzen dugu. Kamioiak eta autobusak espaloi barrura sartzen omen dira, eta Leirek esaten deu, beha umiakin dijuanian batzutan ez dala seguru sentitzen. Horrez gain, barandilla, rotondatik alkolea arteko paseoan ere jartzia iradokitzen deu Leirek. Bai. Bai, pizkate kamino generala hartzen doan bide guztian dauan aseri, txalapartatik hasi eta jarritok iraino da eskaria, ikusiko dugu bai hor eta gero behan du ere beste auzo ritxar batek ere etxen dugu eskaeria eta behin baino ez da nahiatu zakun eskaera bada, ez da igual oso tramo luzia da, baina igual esatika indiako den gauza bat edo aztertu beharko den gauza bat azken finean askotan teknikoekin izketan nahi duten genien ere, esaten dugu barandilla bat ipini eta kotxe bat egoten bali dugu igual efektua igual antzerako ingo dugu barandilla, baina igual norpeantzat ere seguridade aurra geixo ematen dugu barandilla bat eukitzia. Bai, aztertu beharko litzateke ziurtasuna geixo zerrek ematen du, ezta? Barandillak edo beste pivote batzu, beste zerbait. Beste zerbait, edo, igual, US-ean, US-ean berek ere ez dira bat elegantia gelitzen, buelta bat amaiako zaba, aztertuko da, eta eskuartean hartu beharko duen gehiago. Esan dezun bezala, iaz ere jaso gendun eskaria, aztertu zan, baina, dakizuen moduan hainbat puntutan jarri ditugu barandillak herrixan, da, lehentasunak jarri behar izan deu, eta, Piskate, aurtengo urtean jarritxun barandillak izan dira, piskate irisgarritasuna, jendiaren behar hori... Geixo irisgarritasuna lotuta, bai, aztertuko dugu eta... Bale, Kepak, esateu ere, txalaparta hurrian dauan espaloian, kotxiak sartu ez alizateko zerbait jarri beharko litzakela. Bai, hau Kepa, zuk eta beste hainbatek eskatu izan diguten puntu bada, eta... Hau ere, barandien kasuan bezala, aztertuko da, ia irten bide eman altzakon. Bera auzoakin ez dakaze ikusirik, baina irigibelen bizidananak galdera bat luzatzen digu. Saturraneko obra egiten nahi dianez, pikupe parian, zergatik ez da aprobetxatu rotonda bat aitzeko? Piskat gai hau ez da gure esku dauan gai bat, Foru Aldundia behar da bien gai bada, urte luzietako eskaera bada, piskat hor paso de zebra bat semaforuekin jartzeko hori eskaera urteetako eskaera esan da, piskat seguridadia eta jendiaren seguridadia bai ondartzaldea eta Saturan aldea juten den jendientzat seguridade puntu hori emateko abiadura hondi izan juten ziren kotxiak, eta urtia dia gai hau esku artean zagoela eta pixka Foru Aldundiak ere eta aurtengoan ere kostatuta ze urte hasieran esan zeguten sartuko zeuela aurrekontuetan guk semaforoa jarri behar ginen, guk ere gure aurrekontuetan sartu ginen eta pobita dela eta ez dela Foru Aldundi ere justuan aiatu da ipini esatia, lortu da ipintzia. Eta zaitxio indeuena da bide gudutzia mantenitu paso de zebrakin eta ez rotondia, pixkate Foru Aldundiak etxen doan azterketa, biharren azterketa eta hor biharko litzakeen rotondan eta obrare beharen
neseseak hau da zenbat leku biharko lukeen, eta ematen doan, eta ez doan ematen da horren azterketa egin ondoren, foru aldundia beak erabaki zoan, ja, igual, proiektu hau azkena dibujatu zara ere, paia bat urte edo, eta erabaki zoan irtera hau ematia bide gurutze horri. Bueno, auzo honekin eramaitxu deu, eta laugarren eremura jungo gea, entzuz da Jose Mari Altzibar. Bueno, Arantxak zenbait keja luzatzen ditu entzuz ingurutik. Lehengua bere etxe atzian dauan terrenuan inguruan udalan terrenuak diala. Oso abandonatuta omen dauala, belarrez eta arratoiez inguratuta. Arazo honi aurre egiteko eskatzen digu, bide batez banku batzu jarri eta pasiatzeko leku bat bihurtzeko iradokizuna itxen deu. Inguru horretan adineko bizilagun asko bizi diala eta egokixe izango litzakela. Arantxa esan eskertzen deula idea botatzea, igual da gure burutikan, da aurrekoan ere, etorri gintzalako udaletxea idea honetxekin, eta gozaino, bueno, justo ausoko batzarra doz, eta apuntautu eta hartuko deu eskuartean hartzeko gai bada, zona bat, igual han goixan dagoena eta arrazoia daka, pixkate han goixan dagoelako igual astuta dagoen zona, polis bat esan leiken zona bat, pixkate utzitxa bat do, gurak egunero sufritzen duen hori, botako eixo buelta bat, hartuko teknikoekin, da hor, esaten da, esan zeguna horrekoan ere, pixka garbitxu txuku mantenitxu eta pare bat bankute ipini, da, bertako jendiak ere, aprobetxatu alizateko gaur egun izetako estuan balixo eremu bateko. Eskerrak eman eta hartuko dugu esku hartien. Arantxak esaten dugu ere, argiterixekin arazua dozela, eta badiala 20 urte, gitxi gora bera, arazo horrek dozela. Hemen, Ziala gitxi. Galdera honi erderaz erantzungo diot, ze eguardixan eman digu, beste bertako zukide batek eman digu eskaria, pixka behan du etorri da, erderaz idatzi deu, indeu erderaz idatzi zebea erdaduna baina euskeraz ikasten dagoenez, euskeraz ere idatzi deu, esan dugu balma dugu erderaz erantzuteko, lehenko gozia, eskerrak, bere lan hori ez, erderaz ikasten da ari dala eta bisita egin deu. Orduan, comentar que esta mañana nos han dado, iba a echar al buzón y resulta que ya le habíamos quitado los buzones, ha traído al ayuntamiento y me lo ha dado a mí en mano, pues pidiendo también un poquito lo mismo, ¿no? Un poquito las luces de esa zona. Ella me hablaba también del punto, en general ella me decía más en el punto donde están las basuras, que hay unas barandillas rotas, hay una farola. He pasado yo y he visto que una farola, no sé si es que está fundida o da muy mal la luz, pero bueno, cogeremos el tema este de las luces en Gastañeta. Hemos visto que este año la gente está mucho por el tema de las luces, parece que es un problema, entonces vamos a ver tanto en otros sitios, pero como en este sitio también, pues apuntamos cuál es las necesidades. Oso ondo, Arantxak esateu ere, aparkatzeko arazuak badakela. Arantxai esan, nahi, latzi jazue galdera zartanak, Hori, azken nahi atu zela. Arantxa, txantxak aparte, aparkatziana herri osuan arazua baldin bada, zuen auzo hortan, pixkat arazo gaitzo da, ezta? Kotxiak dano dakigunez, geho eta geixo dia auzo danetan, eta aparkatzeko, kotxiak lagatzeko tokixak ez di, azten kotxe beste. Eta beti gabiz, tokixak irabazten, tokixak irabazi naixan. Baina tokixak diazenak dia, eta ematen duen aukerak ematitxue. Konstientegia arazua hor dauela, zoritxarrez, oain ez dakau erantzun bat emateko, soluzio bat emateko, eta uste lehen beste auzon baten agertu den bezala, nahi dixau gaixai modu orokorrian heldu, herri osoko ikuspegi batetik, auzoko azterketa inaz, noski, baina ezagutza guk dakaun arren, herrisa geuk ezagutzen deun arren, nahi dugu guk baino geixo dakixan baten batekarri herrira, hau da, geixan aditu izan liken enpresan batekarri nahi dugu, eta eurak lagundu deixela guri
zetan, ez da lehen esan dugun, baina bi helburukin, ez da? Batetikan, berehalako erantzuna izan liken espazio erantzun bat emateko, nun egon lehikezen aukerak, eta horretan iruditzen zat geuk ere badakaula ekarpenak etxia, auzo. Eta bigarrenik, etorkizunei behira plangintza baten baitxan, ikusi gure herrixan nun eta nolako aukerak egon lehikezen. Lehen esan detena, guk bertako ezagutza eman behar dugu, eta guk esaten deunean, ez dugu esaten guk maikuok, guk herritxarrok. Eta bestetik, aditu dian aldetik, bihar bada guk ikusten ez ditugun aukerak etorri altzakuz. Eta pixkat, lanketa hortan nahi dugu lanein. Udako gustatuko litzei guke lehengo lanketa egin daukitzia, ze mutrikun urte guztian arazua baldin badu ere, udan, azkenengo udan ikusi gendun moduan, arazua areagotu itxentzaku, eta orduan erantzun azkarra edo nahi dugu formulatu eta antolatu uda aurretik, eta bigarren igual epe luzeo bateako izango da, baina ja nahi dugu hasi lanketa hori ere etxen. Erantzunik ez dizut eman, edo aparkaleku berririk ez dizut eman, baina bai konpromisua pixkat azterketa hori etxeko, eta jakina, iruditzen zat, hau pixkat aurreatzen nahi naiz, baina iruditzen zat, lan honek benetako balizu euki daixan, auzokako azterketa hori etxen deunian, auzotarrekin izketan inbiarko deula, jakitzeko, aztertzeko, bertako situazioa eta bertako problematikia. Ez dut nahi egin, kanpoko enpresa bat ekarri eta etxiekala txosten bat eta gero zuei presentau, ez nahi deu txosten hori etxiekala kanpoko enpresiak adituak eurak baldin badia, baina guri herritxarroi, auzotarroi, entzun ondoren. Aber, Arantxa. Bueno, aurre orduan. Arantxa, Anselmok eta Inarak keja berdina dake, eta kotxiak oso azkar ibiltzen dira Kalbaixo bidian, bai gorutz, bai berutz. Ainarak esaten dugu bere garaixan, Patxuelaz aurreko espaloitxua eta zebrabidia lortu zeuela, baina kotxiak ez diala sekula gelditzen bertan, naiz da ume eta pertsona asko ibildi inguruan. Ainarak ere esaten dugu, bere garaian beste bi eskari ere egin zitxula, autoek abiadura murrizteko helburuarekin, baina bideragarri ikusten ezen semaforoen bidez eta bestalde bidean baden batzuk jarritxa. Bai. Honen inguruan, nole Joseba komentatu ez, bi motatako bideak dozela, eta justo hau, errepide hau aldundixan eskumena da. Eta bestalde Rubenek ere komentatu du, Gipuzkoan ezin diala badena jarri, Bizkaian bai bezala, ezta? Orduan, bueno, gure partetikan aldundixa jatia joko deu, eta ia zelan bideratzei dakau. Piskat igual badenena jakin igual gehitza osango dela, beste sistemaren, kruse hori, beste batea regulatu dezagun, semaforoare aipatzen deu ez da Ainarak edo... Bai, beraren bat egongo da. Bai. Bixo batea... Bixo batea gertzen. Bueno, goixen, esan dakua. Bai, vale. Bueno, siguiendo en José María Alcibar, pero a la altura de la rotonda de Chambolín, un vecino que no nos ha dejado su nombre nos comenta que la acera está en muy mal estado desde hace más de un año. Parece ser donde se pretendía poner los contenedores. Bueno, siempre decimos que estas reuniones son muy importantes para que la gente nos diga cosas que posiblemente nosotros no seamos capaces de verlo, aunque igual por el tema que he hablado antes sobre el ascensor que va de José María Alcibar a Gastañeta, pues últimamente he pasado por ahí varias, 2, 3, 4 veces he pasado en los últimos 2 o 3 meses y no me he dado cuenta. Hoy cuando he leído esto me ha extrañado, a la tarde he pasado por ahí, he sacado una foto y efectivamente hay un cacho en el que está muy mal la acera, que es justo encima de uno de los, en su día iba a ir lo de las basuras. Pues bueno, apuntamos, tomamos nota de ello y lo reparamos lo antes posible. Este último vecino también nos comenta que a la par de Gastañeta número 2, donde hay un jardín con una palmera,
Los bancos están en muy mal estado, con tablones rotos y falta de mantenimiento y pintura. Bueno, pues este punto también lo anotamos en el punto de jardines y bancos, le damos una vuelta. Oye, a ver, Chimas. Bai, Bai. atzian. Atzeko aldean, la parte de atrás de Chismas, hay un pequeño parking que da justo a lo que antes había, con unas escaleras, a lo que antes era la Bai. autoescuela Ana. Hay, Bai. en esa zona hay una palmerita con un banquito. Vale. Tamaitzeko, este mismo vecino se queja de los municipales. En su opinión no hacen nada. Está disgustado por algún problema con alguien que suele estar jugando a fútbol y tienen alguna rotura del alumbrado. Solicita que los municipales deberían de multar más los actos anticívicos. Bueno, un poquito ver que bueno, el pueblo, vamos, cada vez somos más los habitantes del pueblo, tenemos unos servicios que posiblemente se nos queden ya pequeños, igual el servicio de municipales puede ser que no lleguemos a todos los sitios donde queremos llegar. La verdad es que es un tema que estamos dando unas vueltas en estos días, por el tema ha hablado antes Garoa de los perros, estamos hablando de la velocidad de los coches, queremos que aumentar la presencia de los municipales en la calle, queremos que estén en la calle, para eso bueno, estamos haciendo un pequeño estudio de las necesidades, de los trabajos que día a día nos están saliendo, que tienen los municipales, hacer un estudio y ver cómo podemos hacer para que los municipales estén más en la calle y estén, pues bueno, como os hablaba antes, animales, dando, pues eso, animales, velocidad, Vale. para que se esté más en la calle y podamos ver todos estos problemas que Bueno, tenemos. y antes de salir del barrio, tenemos a Banaka Manoli narrua en el chat. esateko, Tenemos a Manoli en el chat y nos comenta el agujero de una farola que no se llegó a poner. Debe de haber algún agujero de una farola que no se llegó a poner. El que comentaba antes, una farola, Vale. estaba por ahí, la barandilla acuerdo. está caída, la he visto antes, he visto la farola, no he visto que no haya luz, pero bueno, le damos una Vale, vuelta y... pues apuntado está. Eso es. Y luego comenta también que está muy peligroso el entorno detrás de los contenedores de la basura en el barrio. Creo Eso que es. antes ha Sí, comentado he también. comentado ¿no? antes, Bien. he comentado antes. Eso es. Eta Manolik beak esategu amaitzeko, ala esatu beak, igogailuak gaztaineta bakarrik eta entzu zen. Ez, Edo, barkatu. igoio gaztainetan bakarrik, eta entzuzen. entzuzen. Eta entzu zen. Eta entzuzen, claro. Bueno. Claro. A ver, Manoli, poliki, ulertzeko. Ikasten dagoelako. Bai, bai, Hori, bai. Hau da planifikazioa. Eta planifikazioa da luzea. Baina denborarekin dena lortzen da. Horran, pazientzia. Hori hasteko. Bueno, ideak badaude, eta ideak egin behar dira denborarekin landu, eta egunen batean emaitza izango da, ezta? Baina emaitza izan baino lehen egin behar da planifikatu, udaletxean tramitatu, eta oraindik ezin dugu ezer esan, ez dagoelako ezer, baina idea badabil. Idea badabil, gure ustez, ez gure ustez, denon ustez, ez da, mutrikuar guztion ustez, mutrikuk daukan arazo handi bat, zer da? Aldapa. Horran, aldapari, edo aldapa horretan jendea eroso ibiltzeko, batez ere adineko jendea, zintasunak dituztenak, zailtasunak dituztenak, horiek eroso ibiltzeko igogailuak garrantzitsuak dira. Aipatu dugu, Jose Maria Altzibar eta Gaztaineta lotzeko igogailu bat, badaude beste igogailu proiektu eta asmo batzuk, eta entzuz, noski, da puntu garrantzitsu bat. Gogoan zaudete. Baina, lehen esandakoa, denbora behar da, prozesoak ez dira oso laburrak, baina denborarekin, euki esperantza, zu jubilatzen zarenean, igual, igogailu bat egongo da.
Hauxe, Manolik esan diguna, pixkat auzo honekin amaitzeko, ezta? Oso ondo, aurre orduan. Bueno, bosgarren eremura jungo gea, Isabel Lobianora. Bueno, eta lehenengua, ez da kejia, da eskerrik asko izaskun, esaten digulako, zoriontzen gaitxu, auzuan barandila jarri dialako, eta auzoko bilera honek etxen dialako, eta orduan, bueno, badanak ez dia kejak, eta benetan izaskun eskerrik asko animuak ematiarren. Bueno, izaskun da Iñakik, beuren eskarixetan, esateue Isabel Lobianora jeitxita igotzea ez dela erreza, eta ondorioz, igogailu eskaiera mekaniko o antzelako zerbait jartzia ondo egongo litzakela. Pasiatzea jende asko juten da berta, umekotxiakin eta mandatuakin etxera, eta orduan horixe, igogailu bat hemen ere, aiauko da, jubilau aurretik igual, da, bueno, horixe da beuren eskaeria. Orduan, Piskat, Josebak esan doan nintzetetik, ez? Herri aldapatzua da, hor bado irisgarritasun azterketa bat egin da, baitxa edo irisgarritasun vertikalen aero bat egin da, gure idea da plan bat berritzea edo elkartzea plan hori adibidez, lehen eginda dagoenean Isabel Lobiano ohandik esauan esto markatuta, oker espalimadu esto markatuta, pixkat eguneratu eta berrizu, eta gero ikusi beharko dira auzo bakoitzaren ze bihar dozen eta ze eskera dozen, pixkat planifikazio baten barruan eta ze toki guztitako, auzo guztitako eskaera dira igogailunak, ze errisa elakotxe dakoelako. Hori da. Iñakik, esateu, behin baino gehixotan agertu dela telekomunikazioen arazua, itxuraz Movistar jartzeko aukeria bakarri dagoela Isabel Lobianon. Lehen ustete indetela komentaixu ez da, pixkat herri osua hartu dut, Isabel Lobianore aipatu dut, eta bakarrik Movistar aipatzen duenean pentsatzen dut izango dela Movistarren ADSL linea, ezta? Eta ADSL kemateu ematen duana, ez da izan bat ematen duana esan, baina da, zuntz optikoan aldian da bateza. Horrean, gaur egun, teknologia dagoen moduan egon da, motz gehatzen da, ze zuntza balitz eta Movistarren zuntza baleukabeak, etzan kejauko. Abioi txiki bat eukiko zuen etxian. Baina, pentsatzen eta ADSL eukiko duela. Lehen esan dakua, ja saria, errisa saretuta dauela, dakaten notizien arabera, Isabel Lobiano ere saretuta do, eta orduan, zuntz optikoaren eskaintza dagoeneko espaldin badu eskura, aurki izango da eskura. Hildo hontatik baitxare komentatzia, aprobetxatuek gaixa ala dalako, erretireuen deu, mesua, baina apunteutanakan, oik esan diguna, oitaka izen ez da. Eta esaten zigun, oain ezakat pantalian, baina apunteu dut. Aipatzen zuen, wifi 5G mutriku denian ipintzeko eta alkolean ere bai. Aipatzen duen alkolea, baina egisa zen, mutrikutik eta debabidian bakizu horrek koberturi askotan galdu etxen dela, eta pentsatzen pasiera horretan ere problema arazo hori egongo dela, eta igual horretxi hori esaten duela, ezta? Bueno, komentatzia lehen esan dakua. Zuntz optikoaren saretzia kaskuan, herrigunian planteatzen da, baina diputazioarekin garatzen edo garatu nahi deun programiaren baitxan, landa eremu osoa ere zabaldu nahi deu zuntz optikua, eta alkolea eremu hori ere nahi da iritsi. Alkolea bezala, langa itxasoaldea ematen duan arbe hotela eta horko etxiek eta dauzen paraje hori ere, horra nahi da iritsi, etxe bakoitzea edo erekin bakoitzea punto bat eraman da, zuntz optikuena. Noiz etorreko da hori? Bueno, urtetik ez dugu esango, bestela hitzen gatibu gatuko gehiata, baina eta bestiak beste gure esku ez dagoelako. Aldundiakin batea aigea, gu laguntzen ari gea edo gure herrixan laguntza emango dixau, baina ekimena aldundiak kudeatzen dugu eta pixkat bere esan eta bere momentu eta ere bagaude, ezta?
Baina aiatuko da hori ere. Manoliri esan dioten bezala, pazientzia kontua da. Pasa, mutriko arrok, pazientzia, pazientziak, zazioetan jan ere etxen zen, pazientziak. Bueno. Orduan, wifi mutriku denean eta alkolean. Wifintzako, hau da, wifi publikua, herri osua emateko olako zeak aukerak eta izaten dira, nik ez ditut onduei ezautzen, badakit zela wifi publikoak eta. Horrentzako, lehenengo baldintza da, konexio ona eukitzia. Eta konexio on hori, aiatuzako herrira, sare hori badakau, oain ikusi behar da, baliabide teknikuak nola antolatu behar dian, aukerak nola dian, eta, wifi publiko hori 5G esateko, ez da, 5G o 4G o ez da izangoa, zenbat G izango dian ez dakitxe, baina aurki ematen doanez, aukeri eukiko du wifi publiko hori planteatzen hasteko. Hala esan die bintzat. Ikusiko dugu? A ber. Isabel Lobianokin amaitzeko, Mariak esaten dugu inguru hontan zakarrontzi geixo jarri beharko liakela, txukuno mantentzeko, eta horretaz gan, beti auzo danetan agertu den gaixa, txakurkaken gaixa aipatzen dugu ere. Bai, eta zakarrontzixen gaixa ere, lehen barandiakin edo espiluakin edo esan duen bezala, auzo honetan, eta beste danetan behar bada azterketa bat egin beharko gendukez, jaso ditugu eskaera desente falta diala, ez da? Beraz, hemen ere ikusiko dugu. Esateak hor, Kaitxikan eta Isabel Lobianorutz, aztian ongia komentatzen, ez da, zakarre ontzi bat ere, eta, hor boain barandilea jarri dugu, zakarrontzien azterketaren godeu, bai Isabel Lobianon eta bai Mutrikuko beste auzuetan ere. Lehengo unian gertu esaten, txakurrak intzian kakat, jasonan boltzan da, han ikueien da pasaran, xalau batek esan zian, ze Joseba, bota fumeiro! Han ikueien da, boltzatxu egin da, ze, bota fumeiro! Mira, bai, hori da. Eta, kontzientzia dakanak badaki, sakarpotoik espaldi badaka, eta urrengo topatuk sakarpoton bat, baina jende askoi kontzientzia kontu hori, eta boltzak eta askotan botatzea nun nahi, eta horrean, gure obligazioa bada baliabideak ipintzia, jendiai zintzo izaten laguntzeko. Hori da, ez gero txakurran kakan aipatzen da, ez, ja aipatu dugu Hirulau bider, eta martxan dagoan gai bada. Eta badakau, txakurran inguruan txatian beste galdera batzu sartu diaz. Aritz Zaharrak, zeu. Aritz Zaharrak esaten digu, dagoengoen kexa bat. Lehen esan diguzena gauza politxak edo galderak zidan dagoen kexa bat. Eta hori ongi etorri kexak ere. Ona ez gatoz ez dakipa gauza politxak entzutzea bakarrik, gauza txarrak bakarrik entzutzea ere, baina iruditzen zaku garrantzitsua dela, zuet transmititzea guri ze problematika dagoen, kaso honetan badakigu komentatzea guazena problematika horren jabe bagea, baina hor beste problematika bado, eta da horri erantzun egokisa ematia. Ze plantatzen digu Aritzek? Aritzek esate digu, oain kexa bat, zela da posible txakur arriskutsuak PPP, edo APP, animales potencialmente peligrosos dia siglak, ez da. Zela da posible PPP txakurrak bozalgabe eta solte ibiltzia kaletik, galdetzegu. Igual irurak batea eta igual erantzuna badalako, Horrekin batea esategu, Euskadiko legiak, Mutrikuko edozein ordenantzan gainetik dagoenak, esaten dugu derrigorrezkoa, maiuskulaz ipintzeu, derrigorrezkoa dela bozalakin eta lotuta jutia, txakurrak. Eta gaina, arnezakinez ibiltzen dira, Eta hirugarren komentaixo bat ere etxen digu pixkat hildo beretik, eta Mutrikun dagoeneko eraso larri batzuk ere egon dira. Zeba ez da betetzen legia? Lehen komentatu dugu, arautegi xa eguneratzen ari gehala, boro bilduta do, egon geha Mutrikuko txakurtaldiakin, lehen aipatu pila bilera egin ditugu, orduan falta zakuna da, osoko bilkuratik edo plenotik pasatzea, onartzia, eta martxan jartzea aktuazio plana, eta udaltzainak kontrolatzen hasti, ez da? Kakakin esan duen bezala, ingo dela kontzientziazio kanpaina bat, eta araudixetxe eta bialduko dela, eta gero ja
izunakin hasiko gehala, honekin ere berdin-berdin. Derrigorrezko ikusten duelako bosala eta ualakin une oro lotuta jutia apepiak, hau da, arriskutsua dian txakurrak. Eta ez dianak ere beti ualakin. Bai, horren hildotik pixka bate komenta izua APP txakurrak eta arriskutsua dian txakurrak eta askotan topatzen gara arazo batekin. Batzuetan ikusteu txakur klase bat eta pentsatzeu arriskutsua dela txakur hori. Eta batzuetan ez da izaten ala. Txakur arriskutsuak doz klasifikauta, tipologia baten arabera, eta eukitzeue dokumentazioan halako identifikazioa. Zoritxarrez, arriskutsuak dian jabiak, eukitzen ditue moduak gure ustez, edo, bueno, ez jakitu non ustez, arriskutsuak diala pentsatzen dugun txakur horrek, arriskutsu ez klasifikatzeko. Eta horrek, lehendikan egon likezen arazuak ugaritxu itxitu. Bai. Eta administratiboki zailtxasunak sortzen ditu hor aktuatu ahal izateko. Horrek ez dukentzen, arriskutsuak izan, zein arriskutsuak ez izan, bosalak, honek katiak eta gauzak erabiltzia arautu behar dela, ez da? Bai. Dakaen tamaina itxio, ez da bakarrik kontua arriskutsu izatea. Arriskutsu izan gabe ere, neurri batzuk igual bete behar dira, eta hori guaz lantzea, ez da, edo ari lantzea. Bai, arriskutsua dian txakurren kasuan da alde batetik bosala, une oro, uala une oro, eta papelak, identifikazio papelak ere soinean erabili beharko dira une oro. Horrei lotuta usten dut horretxe diala, ez da? APP lotuta, bai. Orduan, ja ordenantzia eguneratuta dakau, hau da, 96koa zaharkituta do, eguneratuta do, APP-ena bertan jasotzen da oso ondo, eta urtarrilean ez bada, otzailean bertan ja hasiko gea aktuatzen. Bueno, aurrengo dugu orduan, urrengo auzua, San Miguel, Tenentes Txurruka, eta, bueno, kanteratzeko auzo hori. Bueno, Mariak... Kanteratzia, izen politxa. Bai. Mutrikuko geografia ikasteko. Tenentes Txurruka hori, bai. Bueno, Mariak, San Miguel futbol zelai inguruko espaloi guztixan, barandilla bat egon beharko lukela, jarritoki ingurura arte aipatzen digu. Oandala urte batzuk izandako ez biharra berriz ez gertatzeko aulen ere aipatu da, irigibilen bizidan anak uste eta itxatu doala. Bai. Orduan. Beraz berdina aztego zen guz. Bai. Bale. Aber, Iraiak, Tenientes Txurrukatik, idazten digu eta bi kontua aipatzen ditu. Lelengua bertako parkiak itxuraz ezetasun handixa dakala, eta bestalde, etxe aurreko semaforuan oinezkoen botoiari eman ondoren asko tardatzen doala berdia jartzen. Bale, Iraia, ezetasunan inguruan ez dakitxo ondo ulertzen deun, nahi desun esan parkian dozen jolasak ezetasunari lotuta ez dozela ondo. Hori baldin bada, aipatu du japare babider, enpresa bat kontratatu da parkien mantenurako, lehenengo bueltia egin da, eta parke honetan ere ikusi dira gauza batzuk ez dozela ondo, orduan laster konponduko diaz. Batzuk jai behar bada konpondutengo dira. Eta espaldin bada hori, ezetasuna lotuta esan nahi desuna, jarriko geha zeurekin harremanetan, edo zeure geurekin nahi desunian, eta hitz egingo deu. Eta bestetik semaforuna, denboria taratzen dugu, besteleko bustoneko horrek ere bai, baina eske kruze oso handixa da, hasi do semaforizazio berdinak indo, eta nato iso parian dauan semaforotikan, bustoneko kruze guztia eta paso de zebra hau hartzen dugu, eta barren kaletik datorren San Agustin kaleko trafiko guztia bideratzen doan bide gurutzea da, eta semaforizazio edo guztiari lotuta egin desindikena bat denboraz, zebestela nahaztatu ingoleak hor, ertetzen duguna, sartzen dugu horretxotxe horuan, denborizazioa horren arabera du, ez du peatu diena, baizik eta bere osotasunean hartutako denboraldi bada.
Vale, va. Elena, desde Tenientes Churruca, al no aparecer el nombre de su calle en el folleto que se repartió en las casas, nos comenta que su calle es ignorada desde el ayuntamiento. Añade que las escaleras y las zonas que se les cedió al ayuntamiento no se limpian o solo de vez en cuando. Y comenta que los soportales también suelen estar llenos de suciedad, musgo y verdín. Bueno, comentarle a Elena, hay dos partes, entiendo. Por un lado, lo de que no aparece Tenientes Churruca, es verdad, no aparece la calle de Tenientes Churruca. En las anteriores reuniones no ha aparecido la calle Félix Churruca, pero eso sí fue porque nos confundimos y se nos pasó poner la calle Félix Churruca, ya pedimos perdón en la anterior reunión. Y en esta no aparece Tenientes Churruca, pues porque Motriko kanteratze bezala ezagutzen da, es conocido como kanteratze, la zona esa, un poquito, bueno, pues el año pasado cuando empezamos con estas reuniones pusimos kanteratze y en este listado también aparece como kanteratze. Igual, pues bueno, pues tomamos igual nota y en la próxima pues cambiamos o ponemos las dos o vale, como podamos. Vale, por Bueno, otro lado... pero Elena ya ha aprendido que Tenientes Churrucas canteras. Eso es. Bueno, y por otro lado hace referencia a la limpieza de los soportales, de las escaleras. Bueno, pues hemos visto en esta reunión, como en las otras reuniones, el tema de la sociedad es algo que le tenemos que dar una vuelta y hemos empezado a hablar con la comunidad respecto a ello. Y comentarle que justo viene 2 veces al año la decapadora, es una máquina que va limpiando las aceras con más ímpetu que lo normal. Entonces, 2 veces, el año pasado empezó por la zona de Leicastola, Castañeta, José María Alcíbar y toda esa zona, y justo esta semana ha empezado desde el ambulatorio Domingo y viene Ibarriaga. hacia abajo, Domingo Ibarriaga, y viene hacia abajo y justo pues bueno, pues va a pasar por la calle, por toda la acera esta y va a limpiar ese entorno también. Viene una vez al año, entonces lo que intentamos es que vaya por diferentes calles, vaya la máquina esta. Entonces, pues bueno, entiendo que esta semana igual no le da tiempo a llegar hasta ahí. He visto que estaba esta mañana por la zona de la rotonda, no sé exactamente en qué punto anda. Llegan Navidades, en Navidades coge vacaciones, pero en enero seguro que pasa por esa zona, porque está apuntado para que pasen por ahí. Y nos comenta también que la zona está poco iluminada y que los árboles ni se podan ni se arreglan. Vale, ya le daremos un tema al tema de la iluminación. Y justo pues en esa zona, ahí abajo hay un parque que esta primavera le hemos dado una limpieza, incluso hay gente que le ha parecido que hemos limpiado demasiado. Era una zona que de verdad necesitaba, había un montón de árboles que ya de no tener suficiente capacidad de coger aire y luz ya estaban incluso podridos unos debajo de otros. Entonces ya le dimos una limpieza. Si es que esa zona necesita más, pues lo apuntamos y le damos una vuelta. Vale, orduan, San Migueletik Reginak eta Arantzazuk esaten dugu, juntzan urtean ere aipatu zeuela, baina ez iseula kasoikein. Beuren auzoa diversitate funtzionala dakan bizilagun bat etorri zan, eta behantzat desgaitxasuna duten pertsonentzako aparkamentu bat jarri zala. Baina gaur egunean ez da bizi auzo hortan, eta oandikan ez da kendu. Bueno, hori bai, lehen esan dugu ez, Josebak esan dugu, aldere batera gauza honak, eta beste askotan ikuste ez dituen gauzak, pasatu naiz, egunero pasatzen naiz. Toki horretatikan, eta izan, fijatu gauzen, uste noen kenduta gauza, eta goizian izketan gauzela gai honetaz, konturatu ez toa kenduta, bai 2 bat eta 2 bat bestien onduan doa, azterketa bat ingo dugu, eta kendu da, alik eta azkarren kenduko, baina, aurten bai kenduko dula, kentzeko balin bada, kenduko du, eta ez dela emango du esplikazioa, zaitxio gelitzen den bertan, baina... Hori da. Eta hementxe inguruan ere, beste aparkaleku bat ere kendu zela, duela asko aipatzen dugu, inguruko almazen o garaje baten aurrian, eta inoiz ez duela garajekuak arazoik euki. Itxuraz aparkaleku hori horri jarri eta, badirudi aparkaleku hori jarri eta kendu ibiltzen omen da aldian udala. Bai, egiz ezan geuk ere aparkatzeko aukeri eman gendu, baina gero ikusi gendu, aztertu gendu hobeto, eta garaje horretan badu
duela 30 urte, geixo, igual bihar 30 urtetik gora ordaintzen nahi diala bado hori, beuran kotxe bat nahikoa handixa da, orduan ikusi gendun, debekatu inbiartzala aurrian aparkatzia. Bestela beurak garajian sartzeko tertetzeko, zailtasuna dituzte. Vale, Arantzazuk ere, esaten digu, auzokideek itxuraz proposamen bat egin zeuela eta oandik ez deuela erantzunik jaso. Aipatzen deu, Egainaneko etxe aurretik San Miguel ikastetxe aldea trafikoko seinalia jarri beharko litzakela derrigorrez ikastetxe aldea joan behar izateko. Hau da pixkat, lehen gaztainetan esan dugu bidetikan ez, sentido bakarra emateko, norabide bakarra emateko eskuartean dabeilgu guk ere, ikusten ginen auzo horretan eta bertan bizi geanok eta residentzia joaten dian kamioiak, ambulantziak eta sufritzen duen punto bat da justo hor residentziatik erten eta San Miguel Lapan gora hor dagoan errebuelta eskaz hori zabalduin behar dugu, hori ja lotuta do eta urtarrian zabalduko dugu, errebuelta hori zabaltzen dugu momentuan, auzukideekin, gaztainetan bezala ez, atuko ea bertan ibiltzen geanoken, igual anon artian hartuko erabaki honena, zein izango dan, kale horri emango desea norabidea, ulertzen dugu eta eskuartean horretxo da bilgu, norabide bakarrekua esan behar dela, orduan ikusiko norabide bat, edo alderdi batekoa residentzia artekoak batetik sartu eta bertatik erten, edo ikusiko du nola, igual pixkata auzokuakin izketan ninja. Auzokuakin, azken finean, eta auzoko hor nore sartzen naiz, nore bertako naizen ez, igual auzotarrok egunero bertan gabiltzenak hobetu izin dugu esan, nondikan nora auretxioan. Andonik, San Miguel alderdi bietan barandia jartzia ondo legokela aipatzen dugu. Jende nauzixa beko aterpera jaitxia izateko, eta horretaz gain, mesedez garbiketa lanak eitzeko eskatzen digu, jende nauzixa ibiltzen dalako bertan pasioan eurixa dagoanian. Hau ere, nero auzoan hartuko ditzamen ere, pixkat kostatu zaku asmatzi, ez dakigu, asmatu den, usten dugu baiet, usten dugu dela, justo, kanfuleko etxietan, hor dagoan balkona da horretan, paseo estu hori usten dugu, alderdi batetik eskailetarakaz, baina residentzian aldetikan irisgarritasuneko aldapago badaka, barandia bat ipintzia, bi barandia kasu honetan ipintzia izango da, apuntatzen dugu eta urten jarri ditu bezala irisgarritasuna bermatzeko jarriko dugu hor ere, usten dugu hori dela, ikusten bailu Andonik oker gabiltzela, esatiaka, eta baina horrera ikusten dugu biharra dagoela, zike jarriko dugu horrere. Eta garbitxasuna baitxa, hori da, garbitxasuna, pixkat herri guztiko puntualizazio horren barruan sartuko litzake. A ber, Xabierrek, San Miguel 13 aurrian dauan aur parkian inguruan galdetzen deu, ia udalak ze asmo dakan, azken urtietan parkiaren egoerak pena ematen doalako, eta ez talako aldaketa ikein. Hor lehenengo arazoa dakauna da lurrakin ez da, ura sartzen da eta garajieta ura pasatzen da, orduan arazoa da orduan. Asmoa gendukan urtea amaitzu orduko etxeko, baina lanein behar duten enpresak ezin daue beraz. Urtarrian, erreguneko hastian lurra apurtuko da eta hormigoia botako da, aste bete sekatzen utziko da eta hurrengo hastian seiatuko da lurra. Momentuz, pauzori emango da. Hau da, impermeabilizau ingo da. Iragaiztu, ez dela. Hori da, iragaiztu ingo da lurra, eta gero ikusiko da, zen horlako parkia jarriko da, baina lehengo, lurra konpondu, eta lurra ondo jarri. Desde San Miguel nos llega otra petición de otra persona que no se identifica. Nos solicita que en la zona de Palmondo, a la altura de la Sociedad, se ponga un paso de cebra, ya que mucha gente pasa por ahí para ir a la zona de Enchus, Ikastola e Instituto. En este caso comentar un poquito, antes ahí justo en esa zona había un paso de cebra un poquito más abajo, ese daba un poquito más abajo a la zona de lo que era ya el camino para ir a lo que era antes la casa de Palmondo, no era para subir a la Ikastola, pero ahora mismo ahí va a quedar una acera nueva
entiendo que seguramente se volverá a poner el semáforo más o menos donde estaba antes con un paso de cebra, por lo cual nos unirá la acera que esté en un lado con la nueva acera que irá en el lado de las casas de Palmondo, y desde ahí ya se podrá subir directamente. Entonces entiendo que eso irá dentro de la urbanización. También nos pide que no se haga carretera para coche en la parte trasera del nuevo Palmondo. Añade que no seamos la excepción a todos los pueblos que están peatonalizando todo el pueblo. Bueno, Herreras, ¿no? Bai. Como ha dicho Rubén, el entorno este de la obra de Palmondo, bueno, viene recogido en una planificación, en una previsión que está ya en planos y dentro de un contexto urbanístico. Y como ha dicho Rubén, una vez termine la obra, pues quedará diseñado definitivamente de un modo nuevo, digamos, no como está actualmente. Y bueno, pues queremos pensar que va a satisfacer las necesidades de todos los ciudadanos, ¿no? En cuanto a la carretera que nos comentas, o la carretera o el vial que nos comentas, en principio la planificación actual recoge un vial que irá por la parte posterior de Palmondo, pero es un vial que queda inconcluso en esta fase de la obra. En el desarrollo de Palmondo, siempre haciendo caso a la planificación, tiene una segunda fase que es en la parte superior, en la zona de Entzús, ante las últimas casas de Entzús, enfrente un poco más en la parte baja, y se recoge un vial que llegaría hasta ese punto. La segunda fase del desarrollo urbanístico será la que determine ese vial. Entonces, las cosas no se planifican para siempre, y en el proceso de desarrollo de la segunda fase que está inconclusa, que no se ha comenzado, vamos, no es inconclusa, no se ha comenzado, pues ahí se determinará, se definirá la tipología de vial y todo el entorno cómo quedará, ¿no? Pero bueno, pues un poco recabamos tu preocupación y decirte que bueno, pues a futuro, si ahí se plantea alguna modificación, tendremos que hacer una comunicación o una consulta con el barrio, un poco para ver también cuál es su visión, y no proceder a un desarrollo que no satisfaga a la población, ¿no? Si no, pues bueno, pues estaremos cometiendo un error que será bastante dificultoso modificarlo a futuro. Entonces, pues bueno, a ver, estaremos atentos, pero lo que decimos siempre, vosotros también estar atentos y pegarnos un toque si veis que tenéis algo que decir. Vale, ba. Bueno, Gabik, naiz da Samielako bizilaguna izan, esaten digu aspaldi hontan Azkiaga kalian ibiltzen oben dela, eta esategu oso zikina dagoela, txakur kakaz beteta eta oso labainkorra. Hala ere, gehien arduratzen diona da Amazonia itxurako ze dagoela inguruan, eta ez dakixela ze aldan topau ere. Itxuraz lehengo urtean ere aipatu zigun hau. Bale, hau erainungo bileran ere, eskare bat jaso gendune Azkiako bidean inguruan, hau baien gendune gainako frontoiko aurreko garbiketa dana, bedar guriana eta baitxa zati bat ere, baina Azkia osotasunean ikusiko deu, bai bedar mosketa, garbitxasuna, eta eremu labainetan, aztertuko deu, baina brigadiak Artxerra pasatu aldeu, edo beste tratamentu bat ere eman behar bada. Pasatuko gea bertatik eta eingo da. Eta uzuakin amaitzeko, Gabik esaten dugu ere, Patxan parkian Zubixa plazan, suposatzet, argiztapen faltia dagoela eta oso ilun dagoela. Hau ere, beste hainbat puntutan bezala, jasota behatzen da. Horten kezka nagusixena argiteria da, bai? Usted kale
auzo askotan, ez da, gehienetan... Batzar guztietan agertu den gai bada, Bai. batzar guztietan eta auzo gehienetan, Bai. badakau nondikan heldu gaixei. Oso ondo. Bueno, azkenengo auzoa jungo gea, Domingo Ibai Barriaga auzoa. Eskari bakarra dakau, eskarixa edo kejia. Maitanek esaten deu, bere kalian gauetan da goizetan, espaloian kotxiak aparkauta egoten diala eta oinezkuan pasua oztopatzen deuela. Eta horrekin batea, inguruan aparkalekua falta diala, eta ia ez deun ikusten bertako parkin publikoko kuotak merketzia gauetan badare, hola arazoik ez egoteko eta jendiak espaloian ez aparkatzeko. Hor bi puntutxore ikusten ditugu, batetik handak gezki aparkatuta eta azera gainetan egoten dian kotxiak, hori Maitane esango du, ez da oso gidatzen duzun, hainizek gidatzen doa, haber kaso geixo etxein dixaun. Maitane nire bizilaguna da, suposatzet, Maitane zeuzeala, da neuke balkoitxikan ikusten dut eta askotan esan dut hori. Astero errepikatzen digu unkai bada. Eta lehen aipatu dugu, Samikoian ere espaloi gaineako pixkat lehen esan dugu, buelta ba nahi dixau eman horri, udatzen gua geixo nahi dugu kalian eta gauza hoetaz kontrolatzen, orduan, bagabiltz eskuartian dakaun gehi bada, eta azterketa bat hor badakigu, adibidez, gaur astontan gai horretaz izketan, eta badoz hor inguruan lan haitzen duen batzuk, beti gai danak helduta, auzo jungo ikusten ze... Eta lehen esan dena, abiztua jarriko dia hasiera batian, eta gero ja saltua izun eta izango da. Eta bestetik parkinen presioen inguruan, bada gai bat eskuartean nahi biltzen da, askotan ibiltzen da, zin beharko inoken parki, iriki beharko inoken, iruditzen zaikuna da oso parken merkia dela, uste danik barrura sartze hori garesti esan liken, ze presioa konparatuta beste herri batzu dakaen presioekin ez dugu ezago iruditzen garestia danik, baina buelta bat emango dizago horri ere, eta aztertuko dugu berze posibilidade dozen, edo zein liken, gabeko kuota batzuk ipini, edo aztertuko dugu, baina bai, eskuartian dakaun beste gaietako bat. Eta amaitzeko, dakau beste bi keja, baina ez dakigu ze auzotakua dian. Irakurriko ditugu eta, gero, Maribelek aipatzen deu, bere kalia ez dela inoiz garbitzen. Bedarra ere aspaldixan ez dela moztu eta txakurkakaz beteta dauala. Favorez, Maribel, ikusten baldin bazoz, jarri gurekin harremanetan, eta esan ze kaleitxio zabiltzen, hori batetik. Eta gero bestia, Helenak esaten digu banku, sakarrontzi eta garbitxasun gehiago eskatzen ditu, baina ez dakigu nun eskatzen doan. Orduan, Helena, zu ere ikusten baldin bazoz, favorez, abixatu eta esan zein da nauzua, o ze kaleitxio zabiltzen. Edo bestela burrengo egunetan ere jarri gurekin harremanetan, baina, dana dela gai orokorrak dira, ezta? Garbitxasuna, zakarrontzixak, txakurrenkaka, komentatu dugu, baino geixotan, bai. Azkeneko honetan gabetzen biru gai honetxe dira, bai. Eta horrek eskatzen digu, auzoka baino gai batzuk plantatu behar ditugula herri mailan, auzo guztiai errepasu eman da. Piskat hori da, igual auzo-auzotako batzarrentan hartu duna duten da garbitxasunen inguruko garbitxasuna, papelerak eta horiek guztien aldeotetik. Argiterixa, txakurrena ere hori gaixa pilpilian do, ezpiluenak ere, barandia batzuk ere, baina orokorrian... Eta gero planifikazio mailan ere aipatu dira kontu batzuk, gure izafabrek aipatzen zen, igo gailuak aipatzen zian, eta txatak ere ematen digu. Bale. Eta aritz zaharrak... Badaka zezana. Gaurentzi joazta faltzea, jijiji. Humoria de importantia da, Eskerrek asko aritz, humore puntuari pintziarren. Da, esatigu, hauteskundetan beti promitetzen da, antzoki bat. Urtia junda, urtiak etorri, hemen inok izesteu etxen. Hain gaitza da.
eta hildo beretik esateu. Antzoko isa falta da herrixan, eta noizko izango da? Denboria badu aurrea, tik-tak, tik-tak, eta laste, hauteskundiak berriz ere, berriz hartuko dezue programan? Ironia punto batekin esateu, nik bentsat alartu dut. Antzokiana, esango nuke 2003 urte urrun hartan ederrena bota zanetik, da mutriku arron eta mutrikuar belaunaldi gero eta gehixon, belaunaldi edo, aldarrikapena, ezta? Hau ere planifikazio mailan askotan planifikazio edo, nik uste danok esateula, hau biharreu, bakoitzak kokapen bat bina, zaila da tokisa eta batez ere finantziak eta ikustia, etorkizun hurbilian, ezta? Nik uste ez dagoela mutrikuarrik datorren urteako Antzoki bat sinatuko heleukenik, baina hain gaitza da galdetzen doan horri esan beharko dixau errazabintzat ez dela. Eta bueno, Xabierrek ere esaten digu mertzi, saio neitxio, eta aprobetxatu nahi dut komentaixo txiki hau, esateko mertzi zeuei, hor bestaldian egontzaten hoi, zuen ekarpenak helarazi dizkigueu zuen hoi, eta mertzi eta eskaera bat, segitzeko guri holako komentaixoak eta etxen. Laguntzeko guri mutriku alik eta txukunen eukitzen laguntzen. Eta bukaerako lagaitxut bi komentaixo. Bat, aritzek endiguna, berriz ere. Eta esateu, nire akitzen batietzako guztauko, mira esateu, puntu hontan, esan eta eskerrak eman, inar mutio zabal eta laguntzailei bere esku hartzia asko igartzen da, eta ala da. Hau saio honek, 3 saio honek eukiditzugunak, posible izan baldin badia, inarren kamaren atzian dauan inarren lanai esker. Mira ez lanai bakarrik, lanai, goguai, guztuai eta enpeinuai ere bai, horrei eskerri izan da, eta behantzako gure eskerrak. Eta esateu betxare, bere esku hartzia asko igartzen da, eta azken aldixan dauan kultur aberastasuna asko eskerretzen da. Esan behar deu, aipatu dut 3 saio honek, baina honek izan dira azkenak. Baina mutriku udala YouTubeko kanalian zaudetenok, edo egongo zeatenok, batzuk diferiduan ikusiko dezuelako, hor behiratzen badezue, topatuko dezue azkenengo urtean, kanal hontan, zenbat eta zenbat gauza eindia. Eta bueltatuko nahi, aste santuko bezpera aieta, eta nire maikide diazenak ondo gogoratuko deue, apostutxo bat gendula. Eta esan gendut, ondarrutarrak horien bihuela, gu ez geha bagitxio. Eta 3 egunetan, 1, 2 eta 3 egunetan, kapaz izan zian, nien hauan ekipartan, nintzen sartu, baina bestez, udal gobernuko, bestez zinegotzi guztiak eta inarren gidaritzapean esango neuke, izan zian kapaz montatzeko aste santutan euki genduen, zela zan, mutrikutik etxetara. Hori ez bakarrik, gero udan ere montatu zana, kultur ekitaldia edanak kanpo santuan. Bada posible. Bada posible. Horixe. Antzerkiaz blai ere montatu izan da, saio honek montatu izan dira, ingurumeneko hitzaldiak montatu izan dira, eta guztiak izan dira urte berezi baten. Covidan urtean, publiko gabe, publiko antolauta, en fin. Danok zautu ditugun egoeran, ezta? Eta horrean, hau iruditzen zait oso egokisa komentada gixo hau aritzena, eta eskerrak aritzi ere, rekonozimendu hori etxiarren etxendoan nahi. Etxendoan nahi, horrean, Inar, eskerrek asko.
eta inarren laguntzaile egon diazen nahi. Eskerrik asko zuei ere bai, askotan irudikatzen da, zinegotzi izaten ez, obligazioa dakazuela, baina iruditzen zat zuen obligazioetatik arutzo ere juntzeatela, eta hori herri xantzako mesedegarri izan dela. Eta eskerrik asko baitxare, amaitzeko, azkenengo komentaixoan neuria bentsat, eskerrik asko mai honen aurrian, edo mai honen atzian, baina kamaren aurrian ipintziarren. Ez da bate ariketa erraza, publikoa dagoenean erosu egoten geha, baina ala ere ez da erraza izaten, jendaurrian ipintze hori, baina publiko gabe, publikoa izketan etxia, da bi aldiz gaitza. Orduan horretxio ere eskerrak, eta iruditzen zat ariketa hauetxen jarraitun bieula, eta jarraitzuko dugu. Izan kamaren aurrian, o izan jendean aurrian. Hoxe, eskerrik asko, biztazu bat emango beste komentaixoik dagoen, beste komentaixoik, eta zuei hitza despeditzeko. Ni pentsatzet dana esan da, nahiko esan dezu zeuk. Beste behin ere, eskerrik asko, danon partez. Galtzea jengo, eskerrik asko. A ver,